Eki. Eki. Kontuz. Kontuz. Aldapa dago. Aldapa dago horreki. Eki! Ai, Beñat, ze gertatzen da? Barkatu, Ane. Amez gaizto bat izan dut. Lasai, maitia. Torri ona. Torri. Zer amestu duzu ba? Eki eta biok mendiko bizikletan. Aldapa erraldoi batera iritsi gara. Frenatu egin dut. Baina Eki maldan bera abiatu da. Zulo erraldoi bat zegoen aldaparen amaieran. Erori denean esnatu naiz. Lasai, ez da ezer gertatu. Ur pixka bat edatera noa. Nahi duzu? Ez, soaz lasai. Goizeko 5. Ez, mesedez. Badakit ze gertatu den. Zer? Atzo gauean gehiegi afaldu nuen. Bai? Bai. Zuk patata tortilla zatitxo bat bakarrik jantzen nuen. Beste guztianik amaitu nuen. Tira. Badakizu zergatik izaten ditugun amets gaiztoak gehiegi afaltzen dugunean. Kontua da, gehiegi jan eta ohera sartzean, gorputzak lanean jarraitzen duela. Eta orduan... Beñat, Zer? kontatuko dizut beste amez gaizto bat. Esan? Goizeko 5 dira. Ordu bete barru jaikiko naiz. Barkatu. Ondo lo egin, bihotza. Berdin.